Bai, ja, ba bueno, bai hasi aste honi pasau die, pretemporako astia pasau die eta domekan baleoko oliako partio duke, ez? Eta bai, ba bueno, toko jakuna da, ilusinoz ba prepaetan dugu, aste oso oku prepaetako eta bai, bai ba martxan jartzen da. Pretemporadatik, ona, ez? Ondo iso ona, uste dut ekipoa ondo hauela, ez? Ni ona zen hemen pretemporadak netako ez di izaten oso realak, ez? Oso realak, ba bueno, ba beti ukitzu zu partidu irregularrak, beti ukitzu zu ba katzak, beti esas tope fisikoki, baina bueno, ne uste ontsi hasi bida eta ontsi ikusi bida ba injako lana eta injako ba hori, basi aste honetan injako lana, ez? Eta landutako gauzak, baina pentsatu dut pretemporia ona izan dela, aunque ez dut uste aurreko, osea pretemporak kontutan hartzeko adienik, ez? O asko kontutan hartzeko die, neit iritsi da. Ez, hombre, azkenien aurre denbora dixan hori bilatzen da, ez? Ba, partidua jolastia kargakin. Eta normala, hori aurkitzen da, azkenengo bi partiduak Italian, bi egunetan euki dugu. Osea, bi egunetan bi partidu. Baina ontxe bi egun euki dugu jaibe bai. Uste otan kontutan hartzen dana, o kontutan hartu biko sana, garrantzitsuna da, aurrengoko da, ligako leoko jornadia eta ligia, ez? Eta uste ot ekipua pretemporadan lan hona inaula, bai fiziko aldetik, lan duin jogula bai teknikoki, taktikoki gauzak, eta espero dugu ointxe izladatzia. Ez dakit zen olako erantzun eukiko, uste, espero honen eukitzia, baina hori domekatik aurre ikusiko. Ez dakit, txolan holan tokau da eta ez daukeu hor baitzik, ez? Ja, basakigun noen jala hiru astetik, lau astetik, ez da hit noizin zen esosketa Bartzelona sala tokau bijakuna eta pentsatu dago gure gogo eta indiar guztixeak hortan enfokauta dagoela, ez? Oda zela, eta holan da eta holan gabit lan zen eta noin maz. Bestezkizak, txaskotan beti areri kontra jolastu unian beti galdetzen zu da ber noiz dan momentu ikonen hartzeko. Ez dakit, holan tokau da eta ez dutza buelta gixo ikimuten. Importantian uste dut, karo dala ekipo oso gogor bat eta kontutan hartzekoa eta jokalari oso honekin kontutan hartzekoa, baina mea pentsetan dut zerbait gure boguin injarrak gugan enfoko bitxugula. Hor, bueno, ez dakit, txaskenien bakitzu zen holako taldi haukotzun eta oso ekipo gutxi girazten dabe hor, ez? Beti goi zen ean ilusin horrekin goi ez, partio hon bat itxeko eta puntuak ateratzeko. Oso zai dala, bai, baina ilusinua ez bauketzu edo ez bosu amesten ez oso lortu bihar. Baina bai, bakigu oso partio kompletu inbiogula, eurak behai ez eukitxe eguna, hori importantia da, eta baina uste dut oso partio kompletu bat inbiogula.